Entzuten? Euria. Baso asko gustatzen zait. Hemen. Hor, hemen basoak arnasten du. Zu hortik. Nire ogibidea aizkolari izatea da. Harriak altxatzen ditut gure kulturara gehiago hurbiltzen hauelako. Gehiena gustatzen zaitena golpea eman da ezpada saltatzen deneko sentsazio hori izango litzake. Ez du naturan entrenatzen. Nik ez dut basoan entrenatzen. Natura nire etxea da. Basoan bizi naiz.